erantzunetara jolastuko dugu. Zerrek ez daki, zer jartzen duen bere bizkarrean, eta galderak egingo dizkio Ikerri, eta Iker saiatuko da bere laguna gidatzen. Bale? Ikusi duzu behitza, ez? Ezin esan, Ixi. Venga, hasi gaitezen. Irakurri alduzu orratzeko hitza. Irakurri dudala lehenengo baldintza. Zer da pertsona edo igual objetua? Bakar bat ere ez da horra sekretua. Animalia ote den da nere galdera. Oraindik antzabiltza galduta antzera. Toki batek dauka alako izenik. Tokitan ez pentsatu, hobe duzu oraindik. Banekatzen hasi naiz eta eman pista. Hortaz, gainezka ez dago ziur telebista. Zer da adjetibo bat igual ekimena? Adjetibotik gertu hori da onena. Adjetibotik gertu igual izen ondo. Ez hortatik ez zabiltz oraindikan ondo. Adverbio bat ote dan bazuk erran neri. Hori ez dakit zer den ta zenbat komeri. Irakasle izateko ze azalpen txarra. Oraindik dituzuzuk asmatu beharrak. Ikaslek ez dizute asko ulertuko. Baina horri egiten diote beti uko. Igual galdetu behar diotalaz neri. Ez orain galdetu mesedezuk neri. Baina ja galdetua dizut, hogei aldiz. Eta ez duzu asmatu erranen dut berriz. Ez dudala asmatu, Iruñako alda. Iruñan hortatikan ere haunitz bada. Iruñan bada haunitz eta Iturenen. Iturenen ere bai batzutan nabarmen. Bentsat pixka bat ari gara hurbiltzen. Hori ez duna ez da sekula isiltzen. Beraz hori omen da gorputzeko atala. Atala ez zehazki erran berehala. Uste dut japiztua zaidala bombilla. Benga joan zaitez itzorretxen bila. Aterako algara horrekin plazara. Horrekin terre orain ezinezkoa da. Beraz nio hartzen naiz oraindik ez dut asmatu. Pixka bat gehiago ere behar duzu pentsatu. Lehenago pentsatu dut nik euskaraz zela. Euskaraz aritzeko kendu behar bela. Beraz, hizkuntza bat ez badakit nik zer den. Hitz egiteko ez da beharrezko bederen. Da gure barrenetik entzuten den hotsa. Bai horixe da eta horra itortza. Ikusi duzute bai ni naizela motza. Bai zeren ez da terren diozun gisan bihotza. Hautxe egitut nere esaldi bakotxa. Erantzuna ez da izan orain aproposa. Erantzungo dizut ta zorroztu hortza. Hala ere oraindik ez dugu zorrotza. Zuk beroa daukazu ta nik aldiz hotza. Horrek ematen aldizu zuri poza. Benga asmatuko dut hitza zen gezurra. Kendu behar da hori ta baita beldurra. Azkenean asmatu dut baina haize lotxa. Erantzun hori izan dela proposa.
itxiko dituena. Bai? Zabaldu. Alde menetik endo Oskar. Aurrera. Sentimendu bat alda oraingoa ere. Sentimendua ez da ez zure ez nere. Baina sentimendu bat dugu galdera. Ez da sentimendua noa erantzutera. Pertsona objektua edo leku bat. Horrek pertsonatikan euki aldu hainbat. Beraz animalia izan daiteke hau. Iker, zu asmatzen orain ongi zabiltza gu hau. Katua, perikito edo txoria. Ez baina egin duzu rima nabaria. Etxean edukitzen alduzolakorik. Egia erran ez dut eduki aspalditik. Iruñan bahal dauden pasitan kaletik. Nik uste dut sarritan daudela gelatik. Baina hobeto igual gelatikan kanpo. Beti kaltegarriak dira guretzako. Animalia bat den seguruan zaude. Animalia dira dudarikan gabe. Biankakoa edo talauankakoa. Uste dut badutela horranka mordoa. Beraz 8 hankako animalia da. Oraindik ez dut kontatu hori behar bada. Arraza desberdinak ote daude hemen. Tamaino ezberdinak badaude bederen. Sokatik lotuta edo eraman aldira. Hortan saiatu altzara Iker lagun tira. Eman pista bat oso galduta bainago. Eman dizu pista bat ta askoz gehiago. Beraz buruan hobe ez baditugu guk. Nik uste dut gaur Iker badituzu batzuk. Ikusi aldizkidazu lehen sartzerakoan. Ikusi ditut ta orain nik buru ondoan. Erantzuna zein denik erran behar orain. Hemen guztiak daude erantzunaren zain. Zorria alda hori orain ere izan.